Txorinetarrak, ongi etorri, Vitali, zemuz goiza. Iturreta ondo esan behar, ondo, bai. Pasai. Bai, gainera, hau ikusitxa, bakizu, gaina ni konfundiru inazera. Ze subisa sartu dugu tartien, eta nik betzaten gaur, idatzitxan haukan errazetia zen, astelen veganorako. Eta nik ikusit, astelen vegano txoixua, odolostia, da nik gaur. Vitali. Astelen veganoa da, zigurrak ez da. Ez. Nik aukentzen badot, babarrunak, gure betiko babarrunak, asa daukagu babarruna dauzkagu hemen, barazkiak, gero hemen sagardo pixka bat, patata daukat, veganoa bada, baina guk etxean babarrunak sakramentu guztiekin gustatzen zaizkigu jaten, orduan, bai, gaur, asteazkena da, Vitali, eta, bueno, usten badiuzu hau jango dugu, bale? Bai, uste dut zuet, eta nik jango dut gustu ondiz. Bai, eta bigarren errezeta zuria bai, haizu, beste aukera bat. Ez da ona, zoragarri. Ikusiko gero. Seguro baietz. Bueno, esan dako, ingo ditu babarrun batzuk bere sakramentu guztiekin, baina buelta bat emango diogu, ez du ingo betiko erara, ez? Orduan, hemen temperatura baxuan urdaia, eta, bueno, irugiarra bez hartu dut, honek ja 15 ordu eramazki hemen, 15 ordu. 74 dutan. Katxarronek oso gutxitxu batzen du, Olako nahi duzunak erosi, benetan merezi duela, ze emaitzak merezi du. Olentzero hori da, karriko geizte, erdi bueltan dau da, betxo. Eta babarruna barik, kaparroiak ekarri jot. Errioxatik. Kastainarezen egon nintzen, eta kaparroiak gaude bertako, kaparroi gorria, beltza ematen du, baina gorria da, eta hemen ja 12 ordu beratzen jarrita dauzkat, saiatu, behar nintzen, Patrik esan bezala, 6 minutuan egiten, zuri komentatu zizuten bezala, baina, bueno, okeran ordu erdi utziko ditugu gutxinez. Baina, bueno, kontatuko izut errezata nola ingo, da ero jungoa pausos pauso egiten. Oso ondo. Lehenengo babarruna barazkiekin lapiko askarrean jarri, eta tutua igoten denetik, 35 minutuan egosten izango ditu. Jarraian, birrindu eta olako krema fin bat utziko dugu. Bestaldetik, odolostea, egosten jarriko dut 10 minutu, bere aragiatara, eta hori, asan ostoak ingo ditugu, egosi 2 segunduz erolan, eta hor bilduko ditugu, eta ero labean 10 minutuz egingo ditugu. Txorixoa egosiko dut salda eta sagardotan, atera, birrindu ondo, eta patata egosiarekin nahasi, eta horrelako txorixo mus bat egingo du. Eta ero izango da, urdaia ingo duan azken momentuan atera, ogi birrinduti pasatu eta frigitu, eta ero plateran oinarrian jarriko du sopa hori, o krema hori, eta ero txorizo musa, odolkiarekin betetako asa, eta gure urdai kroketa o frigituak. Eta horrekin, nik uste dut, sakramentu, saieskia, atzu izan genduna, sartu halko genuen hemen baita ere, baina, saieskirik ez du sartuko. Eta, baliatuz, askar, bitu, eskua hona bota dut. Hau ezin lehengunean pinaziak esaten genuela. Hemen daude pinaziaren aleak. Hemen barruan, hemen di barrutik, hau baina oso gogorra da, ateratzen dira pinaziak. Eta pinaburua hau izango zen, eta pinaburu horren barruan, hor daude aleak. Ikusten dituzu, hemen barruan sartzen dira, tak, hor beste bat. Eta hau, oin erori dana, gero, udaldera utzi iten da lehortzen da zabaldu itena, ondo mesala hau. Erori zanen pinutik, jonen pinutik, eta gero zabaltzen da, uda aldera, horre hilabete batzuk horruzten da lehortzen, eta gero atera aldira aleak, eta gero kraskatu, eta... Eta gero honek saltzen dut gero gabonetako dekorazio bezala honek zabali dauz. Ero bestela etxean zua iteko, bestela, baita, oso ondo pasten dira. Festa uzen. Bueno, esan dakoa, babarrunak, eta, kasuntan nik etxian porrua ere sartzen diot, ero nahi duzuna, barazkia nahi dituzunak. Nik kalabaza ontxe neguan, gustaten gat pila bat, bai jartzie. Babarrunak izaten die, lekalien artean, edatuenak, Mexikon eta Perun die jatorriz bere zanguek, baina ontxe mundu osoan eta jaten die. Eta, abestixak nik ez dakit doinua, baina iru-kixetan, honek, marrazki bizunetan ez dakit zuri harrapoko zatzen edo igual. Iru-kiak, hori nire nire umentzako txiki, hori txiki umena. Bai, nire adinekoa gixaue izango die. Eta horrek, zeukin abesti bat, holan, politxa, ez dakit doinua, baina da zan, babarrunak, vitaminaz beteak, beltzak edo txuriak, platereko erregeak. Hori bai dela, abestixa ona umien dago, da erakusteko zedan ona, lekaliek eta babak. Ez? Eta hori, historien zier, beti izan die, ez dakit gutxietxiak bezala.
beti txiruen janarixa dela, eta pobriena, eta aberatxe jaten zabela aragisa, eta txiruek lekalien. Biteli, aurten Gernikan eta Azokatan egon diren presioan Gernikako babarruna eta txiroena barik, gaur egun ja... 12 eurotan edo egoten di, ez? Egia da, zenbat? 12 eurotan, geixau? Zer? Geixau itxotu duzte horrek. Nik aurten ikusi jot 16 eta 20 eurotan. 16, bai, egia da, urte txarra izan dela, babarrunetan hori, baina ikusi jut gehien 20 eta gutxien, hemengo, bertako, ez dakit, Tolosako ez dakit, baina Gernikako babarruna, ikusi dut, 20 garestiena eta 16 kiloa. Bada, Bada. Txiruen dako ez da, geixabia. Gaur egun hori ez behintzat. Odolostea, 10 minuto, egosten, eta hemen, txorixo bat, saldarekin, hemen dauzkat, 400 mililitro salda, eta 200 sagardoa. Eta honek irekin behar du 15-20 minutuan, da ero birrindu eta ez da izango mus bat ingo duguna, baina antzeko zerbait izango da. Oso, no? Eta, erreputazioa lekaliena, holan mantendu zen, 20. mende hasiera arte, ez? Hori txiruentzako sala, da janarixa, da, goziak entzeko jakisa, eta listo. Baina, 20. mendean, erakutsi zen, nutrizionalki, balore pila basaukala, eta, ona zala, mundu osoan dako, ez? Azkenean badauzka, landare iturriko proteina kalitatezkoak, badauka zuntz pila bat, mineralak, magnesioa, potazioa, badauka pila bat orduan. Jaki, osasuntxo esaten da, hastian, 2-3 alditan janbidan gauza badala, nik egisa esan, ez dut hainbeste jaten, 3 aldiz inoiz. Behin, birritxan batzutan, behin beti. Birritxan batzutan, 3 labaldez gure etxean bai. Bai, lau, 3 gutxi, 2, osea, azkenean, claro, gure txiki berdin ze gaur, gaina askotan, afaltzeko zena eduzue, babarrunak. Ez, babarrunak ez, gero izarak dantzan ibiliko dio, bestela. Iza, ez. Orduan, benetan, jaten dituzte, eta berdin zaie, eskolan dilizak jan ditue gaur, eta hurrengo egunean, asteburua, eta gaur zer? Garbantzuak. Baina, atzo, horrekin ez daukate arazoik, bezperan jaten badie, barazkia jartzen baditu, aita, atzo barazkia jangen dituen, eta horre balia du 2 egunetarako. Babarrunekin, arrozarekin, da beste gauzatzuekin ez. Baina gurea, benetan, koiara kontuak, baina, plazerra ikusten disfrutatu, aita zeona eta... Zegoxua. Han lastra, han, hori osasuna data. Irakiten jarri da, hoxe, 10 minutu eukingo dut odolostean, gure etxean odolostea egosita jaten du normalen. Batzuik frigituta eta gustatuko zaie, labean erretabe bai, kontua da, gero guk aragi hori erabiliko dugula asa ostu hauek betetzeko. Asa ostu hauek oin biltzen baitu kraskatu ingo ziren. Orduan ingo dituguna hemen ure irekiten jarriko dut, eta sartuko ditut hor segundu batzuk, 10 segundu ero, atera eta ero, moldakorrak izango dira, eta ero izango da. Horren betegarri horrekin, nahi izan eskero salteatu aldugola sagarrakin, pinazi batzuekin, hola beste ikutu bat emateko, eta gero labean bai ingo dugula, holako labeko erretilu batean jarri, eta bertan, golpe bat, 10 minutuko ero. Eta lehen esan dozu, izarak dantzan da bizela, beste batzuk esaten daue, agendia da kontrolatzen dauela bermatzeko, ez da bezala, ez da biela inozekin geratzen, babarrunak janostian edo lekale janostian horrein gazak eta dielata. Eta horrek azkenean babarrunek daukienez zuntz kopuru altu bat, horrek gure estietan eta urdaietan jartzeituzte bakterio danak lanien. Orduan, honek sintetizatzen daue zuntz hori gazian, eta gero guk sintetizatzen dugu gaz hori botaten. Eta horregatzi oso ohikoa da ez, lekale janostien puskerrak botatzea. Hori? Oso ohikoa da. Jende batzu lotzen mototza da, adibidez, gure gidoilari maitea hemen esaten dau, hori bera jaten dauenean, atzalde horretan ez dela inobesekin geratzen inoiz. Bai, zera. Puskerra lasai botatzeko? Zuk pentsau, 2 edo 3 aldiz janbiar badozu aztien? Ez ara sozializatzen? Ez ara, 3 egun horreitan behintzat, ez ara inobesekin geratzen. Kontua da, diskrezio pixkatekin, iskina bat ergun parkatu. Komunera joen. Komunera joen, ontsen ator, pixen behar dut, ero inberrekin behar ditut, bota berrekoak hor, txoin pixka bat, badakizu atzetik juten dala usai hori, eta gero, segi lagunekin. Hori da, edo batzuk urteten dio, erretera noi ontsen ator. Telefono dei bat ikera noi ontsen ator.
Bai, eta kontu zerretzen duzunen, guk egin du esperimentu hori frogatu genuen umekin, hori puskarra eta zua metxeroakin egiten du, atatzen da zua. Ez da egiten. Ez. Zuk ez galtzprakabarik egin biozu, hori kuadria. Jende pila batek probatu dago, edo ze? Hori mutillak, normalean, oso basikoa garela. Mutillak hortan oso basikoa. Mutillak ikusten du telebistan ite dutela ezer, eta hartzen dugu, praka bat jatu ipini metxerua, eta fra! Eta bai, iten duelako, ez da olako soplete bat, olan... Baina, bueno, bai, zerbait iten du. Bueno, bai, gidoiari bueltan, hori ite ustie atzetik. Musai buruz, azkenean, hau lagundu bizu mus batekin, hau da, izango da. Musa ditu dira, baina, bueno, gure musa zuzara. Zepolita. Eskerrik asko, Patricia. Bueno, hau da, betiko eltzekari batez, azkenean, babarrunak sakramentuekin, beti txeitxugun lagungarrexekin, baina, zuri guztatan atzu moruan esatia, 2.0. Hau da, moldatuta, orduan, prestakuntza bat, edo prestakizun bat izan bida, mus bat. Zergatik ez tozu izaten musa dala? Ez, aizetzu, musa izan, mus bat egin alda, txorizo mus bat egin alda. Nik einalko nuke, txorizo hau egozi, hartu, birrindu, gero, urpixa, iragazi, eta hor, atarako nuke, bere sustantzi guztia, txorizo zapore guztia. Patata honekin, hartu, eta irabiagailuarekin, hartu patata honekin, eta nahi izan ezkero, eta beharko zan, mus bat izateko, inbarko neke esne gaina sartu, ero arrautza zuringoa. Birrindu ondo, eta gero iragazi berriro, eta sifoian sartu. Sartu, eta hor, apar bat, ze musa hori bada aparra da, orduan, espuma bat atara aldu, hemendik. Nirea gehiago izango da, errezaldera egiten hartu, eta ingo duna da, bueno, patata pure honi, ingo du patata pure bat, patata hau egosita daukat, birrinduko du txorizoaren sustantziarekin, orduan hartuko du, ez da geratuko, aizetzu ez da geratuko. Musa hitu diot, saltzeko. Hemen doia, eguneko lehengo txistea. Ostra. Musa... Ebatu inbar naiz? Bai. Musa, zera musa euskaraz, aparra. Bai. Zergatik? Aparta delako. Ostra. Zeuna. Sakona, benetan. Ez utziete bat, jarraitu gurekin, mesedez. Eta sentitzen dugu, baina... Errezetak goxua die. Txistiak ez baina, errezetak bai. Bai, eta alperri zabiltzate, Julenen liburuan, ez dituzue hauek aurkituko, bere liburua serioa da. Bai. Bai, olakoak guri sartzen dizkigu, Patri eta niri, eta hor, bera, ba, nik gaina imaginatzen dut, kontua, ordenagailu aurrean imaginatzen dudala hau idazten, eta parreska. Ba, ziur baietz. Hombre! Azkenean humoria ba oso pertsonala da, ez? Bai, oso. Eta, bueno, Julenen liburua eskura daukagunean, gure gidoilari xena, ez dala txistiena, tamalez, ona ekarriko da, ingotzagolan publizidadea ikusiko zue portadia da, oso politxa dela. Ja, zuri oparitzen zizun, da nik erosin berzen nuen. Zuretzara influenzera eta, ja! Bueno, ja, arrazoi, paso. Bueno, nahi, senyor. Parkatu zu laguna. Bai. Zuri bai oparikin dutzuta. Bueno, gauzea musena, ez? Musen kontuan, azkenian, ba, bueno, jendei geixen gustatzen gakonak edo geixen kosinatzen dienak izaten die mus gozoak, hau da, fruta, bueno, oinarrixan, arrautza zuringoa arrotuta edo esne gaina arrotu daukiena, baina gero fruta edo txokolatiakin izaten die, ba, bueno, gazta, txokolatean, hombre, nik uste gehien? Top 1 txokolatea. Txokolatea. Gero fruta edo gaztanak edo... Gazta, jogurrarena, gero karteta, baita, mus. Joe, hori ez dakit Julenena baino txarra bada. Bueno, baina Euskal Herriak klasiko handio. Beste bat daukat, Ah, bai, beste bat. Bale. Eta zuei musukatzea gustatzen alzaizue? Musa jan ondoren, bai noski. Wow! Hemen imar duguna da, Patri, atuan nasa. Zu pentsatu behar duzuna da, musa jan behar duzula, han listorra berrio sartu da. Honek, hotzakin ez altzien martxaiten, honek, bueno, guak izue, txorienen naturan gaude, hemen, eta... Juenda. Bueno, eta musak beba itzen leke gazixak. Baita. Ez, azken, ezuk izen un behin onjo mus bat, gaztana bebai, ingeike gaztana gozua, edo ingeike gaztana gazixa, gaur txoixuana, beraz, bueno, musa gazixak bebai badauz. Azkenean, edo zeinen hain alduz. Antxoana hain alduzu, kontua da, aizea, erosarteo, zerbait, hori, apartxua, aparta. Eta azkenean testura kontua da, ez da zapore kontua, beraz, gazia, gozoa, garratza, bueno, gure zuena. Ni hemen nahi, ikusten gutxora, claro, asa, kanpoko
ostoak pixkat gogorra badira, baina ikustu ja, lehen kraskatu egiten zen guztia, ja dagoeneko ja neko moldakorra dago, baina hoxe, segundu batzuk gehiago, eta gero hemen daukat, hoxe, lapiko, olako beste ontzi bat, urrotzarekin, eta ingo duguna horra pasa, eta hola negosketa moztu ingo diogu, eta gero esan dakoa, odolkia, nahi izan ezkeri igual, salteatu ingo du pixkate aragia, beste ikutu bat emateko, beti ingo dugu, eta holako boltsatxo batzuk ingo ditu txikiak, eta horrekin lagunduta gongo da. Listo. Bueno, honek zigorrek ez da ingo gaurko hori, ez? Lekale simpliako negozitza dana lapiko askarrian da zerbitzatu, baizik eta ingo ditu sakramentuekin eta sakramentu guztiak gainera holan separauta. Sakramentuak, nik uste dut ezagutzen duzuela danok zedien, baina izaten die beti babarrunen, dilisten edo txitxirioen lagungarri bezala zerbitzatzen dien, estekiak, barazkixak eta lagungarri desberdinak. Orduan gukasunetan hori txoixua, urbaia, asa eta badauz jau batzuk, baina nondik dator sakramentuan izena? Nondik? Bueno, kristauek sakramentuak eta sakramentuen kontuak, kristautasunean, doia ospakizunekin eta lotuta. Hau da, izaten die, lehenengo jaun hartzia, bataiaua, konfirmazioa, gero eskontza, hileta, eta horrek izaten die, zuk jangoikuekin hurbilen zauzen momentuak. Orduan, horrek izaten die... Jandagero ere, neko hurbile hongo gara nik uste dut. Zerutik bai. Sakramentu hau jandagero. Pusker batekin edo gora ingo. Bueno. Eta, bueno, hori ez, azkenean, hurbil zauzen momentu horrek izaten die sakratuak, horregatik sakramentu deitzen jate. Gero, honekin zelotura dauen babarrunekin? Pentsau. Ez dakit. Hau jandagero segura digot. Nik uste dut horregatik ingo ez? Bai, sentitzen zarelako zeruan bezala, ez? Zeruan bezala. Hau jandagero, siesta hon bat. Jo baiak, mesedez. Benetan, hau bai dala... Gaina hauek, nik etxean egiten doi egia esan, gure etxean normalian, beti garbi egozten ditut, eta sartu behar badizkio sakramentua beti, eta lehengunean, inituen, lagunen etxean kaparrondoak inituen, hori etxean bezala. Kaparrondoak? Kaparroiak. Kaparroiak, hori da, kaparrondoak bezala, hori da. Kaparroiak inituen, da etxean bezala hartu, eta odolkia eta txoixoa eta aparte inituen, da zeitozu, nire amak beti dana batera. Bai, egin alda, baina nik aukera nahiago dut hartu, bakoitza banatuta egin, eta gero bukaeran sartu hemen, eta dena batera zerbitzatu, ero aldamen batean, ero baita odolki honen, txorixo honen ura, gero gehitzen joan babarrun hauei, ez? Behar badu ur gehiago, ero. Baina nik aukera nahiago dut, banaka egosi, eta gero zerbitzatu. Eta platerra hoiten danean sakramentu guztiekin, plater bakarra. Gure etxia mintzat, ez dago ezer gehiago. Hau janda gero, siestara. Hori da. Baina, siesta nik uste derrigorrezkoa dela, ez? Kasu hobetan. Itxe dituzu holan sakramentuak eta banatuta, zapore kontuagatik edo harinaua itxeko edo segatik? Zapore kontua, nik uste babarrunak berak ez duela behar, nik uste babarrunak garbi jamar dela babarrun zaporearekin. Eta gero beti goten dalako norbait agian ezaiola gustatzen, hori? Orduan, gu gure txian jartzen da erdian gero, olako erretilu bat, txorixoarekin, odolostearekin danakin, erdian, eta gero babarruna zerbitu, eta bakoitzak hartzen du nahi duena, ze batzuei gustatzen zaie niri babarrunekin batera jatea. Baina beste batzuei lehenengo babarruna jatea gustatzen zaie, eta gero bigarren plater moduan, sakramenduak. Ni txorixoa babarrunekin, eta odolostia babarrunen ostien. Bai, ez da beti... Ni danan astauta. Dana batera, danan, eta babarruna batzuk ikusten dian inguruan, eta gero piperminak. Piperminak, bai. Ni piperminak, bai. Piparrak beti holan, gainean nik itxe ditxutanak mostu holan, xafla txiki-txikitan, eta han jate ditxut beti. Batek jate ditxula, holan osua jarte ditxula, ez, honak ibarrako piparrak, eta hori koiari hartu, eta pipar bat osua jan. Gero beste bat, nik holan txiki-txiki itxe ditxut, eta... Nik egia esan hori, gustatzen zait, jutea koska egiten, eta jartzen ditu piperra bai, olibarekin da gatz pixatekin, gatz larria gainetik. Hori esaten dut, gure etxean oso normala izan da beti, baina laguna hauei, prestatu nien legunean holan da. Hala, gatza eta bota diezu piperri da olioa da. Gero nola dutatzen zuten, olioan, busti, eta ze hona, karo, hola da. Eta zuk sakramentuetatik, kristau sakramentuetatik, hileta ezik, imaginatzen dut danak, eta konfirmazioa... Nien hau, ez bataiatuta, ez dutin konfirmazioa... Benetan? Lehen jaun hartzea orduan besta? Noski, ez.
Eskonduta bai, baina? Eskonduta bai, baina zibiletik eskontzea badago, ez da zentan elizan sartu. Orduan, elizan ez da... Elizatan gustatzen zait pila bat elizetara sartzea, asko gustatzen zaizki pila bat, herri bat bizitatzera noanean elizak danak ikusten ditut, ze miresten ditut artelan horiek, baina, bueno, religioarekin gure familian, gure aita fraierako guntzan, baina gero guri. Hori, kendu jakon ja... Bai, guri eskintxuen ez bataiatu ez, ezer orduan. Nik esango nagoen, zu zeloan bataiauta, jaun hartziki, ez dakize. Nire gelako bakarra. Nik bosteratik, bataiaua, jaun hartzia, konfirmazioa, eskontza eta hileta, bosteratik bi inditu bakarrik. Bataioa eta lehen jaun hartzia. Bai, gero, egon zan, arrasaten da, 16 urtekin da konfirmazioa, ez? Edo 18? Niri galdetzen dira. Ez dakit, bai, igual esakitzuna beste lagunena edo. Eta nire bizpairu lagunekin zauien. Baina, ez da, nire beste gauza batzutan dauen. Kalimotxuan konfirmazioan eta... Gehiago sinisten dauen, bai, pekatuan jauzi. Pekatuan jauzi zinen, Patria, ama. Hor gustora bizintzen. Nik, zu ardi galdua zara, ni ordea galduta jaio nitzen ez, ez daukat inungo arazo ere, baina zu, ama, Patri. Eta orduan ez tozu sinisten jaingoikoan, bezaz? Ez du sinisten, ez jaingoiko baten bezaz. Ni sinisten dut, egunerokotasunean, sinisten dut zugan, ikuste zaitu dalako hemen, arnaz hartzen dugula, eta badakit hilingo garela, eta bitxartean, hilarte bizi. Bai. Ez da besterik. Bueno, pentsamendu... Nahiko praktikoa da. Bai, bizitza dutan praktikoa izan behar da. Bai. Eta zuei, bidali e-mail bat txorin, abildua eitb.eusera, ez esaten jaingoikoan sinisten da zuen edo ez, edo bai, bidali dugu zuena, baina gure dugu jakin zelan jate ditzu zuen zuek babarrunak. Hau da, sakramentu guztixekin, dana batera, babarrunak bakarrik egozi zigorrek itzen dagoen bezala, holan errezta originalen bat edo eitzen bozu, Hori, zuek danak kontau. Batek altzau dago eskua, bidali e-mailera, bai? Abat saludatzen, Bueno, hemen, Patria, betetzen jungo naiz. Horako kaneloiak edo ravioliak edo... Bai, eingo duana, bai. Eta hemen bai komeni dana, erdiko zurtoina, hau dala azkenean, gogorrena ero, aukendu ingo diogu. Bai. Eta, hoxe, betegarri pixka bat hemen. Izango da hartu, gure, hemendik atarako ditut. Tamainoak zein goizu, txikitxoak ingo ditut, ze azkenean, gauza pilo bat eramango dugunek. Eta horrelako, bolatxo batzuk ingo ditut. Hau. Horrela bildu. Eta gero hori plantxan ingo zu? Ez, labera doa. Labera. Bai, hartuko du horrela. Betu. Eta hau, labera jungo da gero. Eta, hemen ez, pixkanaka bagoa sartzen ez, gure etxean, egia da, asabe erabiltzen dugula beti. Eta jarriko izkigu, hori, txorixua jungo da, urdaia jungo da, odolostea jungo da. Eta, baina, ez, esaten dana, bere garaian, arzak eta ziziena sukaldaritza berria egiten, hau zan, ez, betiko errezetak hartu eta moldatu, ez? Eta moldatu lan modernizatu edo. Bai, beste ikutu bat eman, bai, egosketa teknikak aldatuz, ero aurkezpenak aldatuz, eta hori jungo garetzen, bitartean. Legunen ikusi nagoen, David de Jorge nolan publikazio bat jarri zabela Instagramen, holako argazki bat, eta zan porrusaldan argazki bat. Eta bera jarten zaben ez. Gaur egun, emoten dau modernuena, dala, porruzelda bat eitxia arrautza batekin, ze gaztedanek eitzen daue, hori ramena, katxobuxia, arrautza soja saltxan fermentatua, eta mundu osoa kosinatzen dagoela hori, gaur egungo belaunaldi gaztietan, baina inoezek ez dagoela eitzen porruzelda bat ona. Eta horrego goratu ez da, lekaliekin eta jende gaztiak, geroz eta lekale gutxi hau, kontsumitu bakarrik ez, baizik eta erosten ditxula. Hau da, jende asko eroste ditxu lekale egosiak, asko honek kristalesko tarrotan eta etorten dienak. Eta hori ez daula gaizki. Ez daula gaizki, ez. Eta oso komodua dira, eta oso ondo daude. Jende asko kitxe ditxu, entzaladan eta humusian, baina hori erositxakuak, baina hori eltzekaritan eta geroz eta gutxi hau jaten diela. Orduan, hau errezeta politxa da, ikutu moderno bat eta emoteko, ez, posue gure betiko gauzia egin, eta lekalia kontsumitzeko. Hogeita bosterako, hori da, norbaiteko hogeita bostean, nahi badu, ez, baskaltzeko, afaltzeko, ez. Igual, apur bat astuna afaltzeko. Olako, zerbait berezia egiten nahi badu, hau inan du. Bai, eta gainera asa bada Euskal Herrixan gabonetan eta nire itxitxa Jesusek beti hartzen zaben asa. Gure etxean,
ezin da falta. Hori eta, bueno, barraskilloa ja, kutu, zesua be. Ari naiz, garbitzen, legunean lau sare erosin nituen. Igertzen da, Eta, eskerrik asko, padre. Horrek aurpegixan emotiekin da? Bai, gaina, bideo bat erakutsi horregatik emoten dago hain gazte zigorrek, Claro, baina dan ezin da kontra. Hori da sekretua. Bueno, hau, utziko dut hemen, eta ningo dana da. Jaso, pixka, garbitu, eta pixkanaka badoa itxura hartzen, babarrunak, ikusi, ja, entzuten da mentutua, gora indute, guazen itxoiten, Patri. Hau, prest dauka labean sartzeko, hau gero sartuko labean. Txorizoai faltako zaizkio beste 5 minutu. Hau, birrindu ingo dugu, eta patata egozi honekin, pra, nazi ingo dugu, behin birrindu eta iragazita. Eta babarrunak itxoin barritugu, goixe, beste 20 minutu eta 5 utziko digu, eta hauek, claro, sartu ditut hor barazkiak, moztuta sartu alen dituen, segero dena birrindu ingo du, eta ingo du olako krema fin bat. Eta hau izango da, ez da, krema sopa, olako zerbait ingo dugu, eta oinarria hau izango da, baina itxoin dezagun hau egosteko, eta gero gatoz. Bueno, aurratu ditu lan batzuk, urdaia eta hemen dauzkat, eta honi behar dio dana oin. Olia botako diot, txorrota da bat, gure asa eta holki bilkari hauei, eta, boixe, labera 10 minutu da 80 gradutara. Eta gero torrikora, oin, birrintzen, a ver, listo. Listo, gure sopa. Hori bebai, aukeri egongo zan, eitzeko bebai plantxan. Baita. Horrek rabioliak eta paketetxuak enditxugu. Bai. Tira. Honi, berrindu zata pixkat, eta lehen esaten nizan, hemen ur pixkat, musari erabiliko dio, botako diot, beharko dut gero txorizoa mosteko, baina hemen, txorizo zaporea nahi dugula? Apurtxo bat emoteko lan, zaporea sakon haua. Eta hemen dauzkagu hori, kipula eta dana ondo egosi zaizkigula, eta ingo, holako krema fin bat, eta izango da oinarria gure gaurko errezeta hontan. Oso, no? Eta, gaurko errezeta, edo gaurko lehenengo errezeta, bukatuko dugu albiste kezkagarri batekin. Eta komentagoa, eso indala, ez dakit, joan zen urtean izan zen, edo hilabete batzuk dala, igeldoko igel berdia arriskuan zauela, ez? Desagertzeko arriskuan. Eta hori gertatu dabe bai, azkenean aldaketa klimatikoa dala eta munduan geixen arriskuan dauen animalixa da anfibioa. Azkenean anfibioen populazioa arrisku haundixen dauela, ez? Eta azkenean badau hau, naturalen kontserbazioako nazioarteko batasuna, eta hortan, ikusi daue, diela mundu mailan, arrisku gehixen daukenak zaurgarrixenak diela. Eta horrein populazioa, dau, 40% desagertze arriskuan, eta aurrekoan, insanean bilera hori, izan zela 2004an, jeitsi da, edo, igo da arriskua hori, 129an. Bai, azkenean hori, lurran temperatura igotzen da. Bai, landak eta nekazarixek botatzen dituzte gauza toksiko eta pila bat. Orduan, eurak hori oso sensibiliak die horreikin kimikuekin, ongarrixekin, temperaturekin. Azkenean zutpentzau, azala bai, ez daukiela, azala daukie, fina da, ez daukie ingo hilerik eta babesteko. Orduan, hori pila bat pairatzen dago. Hori akordatzen az, Kolombian eta inauela olako naturan arteko pasio bat gabien, eta tipuak oso markauta zaukan, tipuak oso markauta zaukan bere bidia, eta behin baino gehixautan esan zuzkunak, eta jendiai bronka kristona bota sotzanak, mesedez, bidetik ez irten, zebestela, gunia kutsatzen zabiz, eta zu naiz, eta ze jendeak pentsen zen, igual, zapaltzen dutenian, animaliren bat kaltetzen dut, eta ez da zuk zapaltzen dozunean, baizik eta zuk zapaltzen dozunean, arrasto pila bat uste dituzu, eurendako oso kaltegarria dena. Eta berak, ez zauko nolako datu estatistikorik, bertako herritar bat zan bakarrik, eta, baina berak ez zaten zauen urtietan, pila bat desagertzen zila, igelak bat ez. Eraz, horrekin be, gauza ginen, estatu batua, zimaz, han iten dien gauzak ez dien nietzako referentze, baina badago gauza bat, han mendiak, bidezidorrak inda dauzkate, eta naita daukate olako harri txikia botata, eta horrek izan lortzen dute, jende guztia mendian ibiltzen dena hortik jutea. Hemen gu mendiko bidezidorra betikoak, euri egiten duen, lokastu egiten da, orduan zeiten du.
aldamenetik beste bat, eta hortik azten gara joaten euria egiten duanean. Hori, urrengoan euria egiten duanean, aldameneko bide hori ere lokastu egiten da, beste bide bat. Eta zenbat dauzkago, joten bagara edozein gure betiko mendietara ez dakit, Gorbea aldera edozein tokitara, honek, zelaietan daudela, 3-4 bide egin da toki berdinetik, eta hor, zuk egiten baduzu bide bat, botatzen duzula harri txikie gainetik, eta hori ez da lokastuko inoiz, horan pixkatik dituz alturan, eta hor, danak hortik pasako dira. Orduan, alde batetik, bauka bere zentzua. Bai, oza, nik zentzua harrapatza dutzat, baina egisa da, itortu jozu zube, mendi batera soi zenean. Ez, autopista bat ez tozin behar, bidetxo bat eikia, baina... Artifiziala, ez da moten nolan artifiziala eitxu, Arri txikia, segun zelan botatzen dozun, ez da naturala ez da, baina alde batetik bai babesten dozu. Ez, daude pile bat hor, daudela 8 bidezka bat abesten ondua. Aratabe, jende hori perretxikotan dagoeteko ez da supetzutan bidea garretiko da, benik hortako da bai, ingo da berdi, bide barrixak eta... Bai, baina hor, ez dakit, jute maza, ez dakit, betiko mendietara eta hor, zelaian dauden pasuak eta horretan, beti dana leku bardinetik juten gara, baina esan dakoa. Euria egiten doenean, venga, pixkat ondoko zelaiti noa, beste bideo bat egiten da. Urrengoan berdina. Askotan pentsatzen dugu, honek gauzak izaten dira kanpuan, ez? Nik Kolombian esan dut, eta zigorrek estatu batuetan, baina Euskal Herrian bebai, dauzko golako arriskuak, eta gure hori natura eta kaltetzen bebai. Itxen dugu nahi edo nahi ez, eta horretarako dauz Euskal Herriko natur zientzien topaketak. Eta azkenean topaketa horreitan, itxen daue udan, udako unibertsitateak eta Euskal Natura elkartiak itxe dituzte topaketa batzuk 4 urtetan edo 5 urtetan behin, eta hortan hartze dituzte parke naturalak eta holan gune natural asko, eta horren egoera konparatzen daue aurrekuaken. Eta horretan hartze dituzte erabaki desberdinak eta horrek burutze dituzte urtietan ziar. Orduan, euren lana ezinbestekoa da, gure natura be ondo egoteko. Bueno, Patri, hau izango zen, nik deitu dio dana mus, eskenean dela... Krematxo bat. Txoixo pure bat indu, botako gatz pixka bat, piper beltza, eta orain, zein ingo, bilak ditut, urdaia eta irubiarra. Hau, listo dauka, beroa dauka, lehen patata indut birrindu, eta berotu indut. Eta ingo duguna da, hartu eta horrelako bat, biru, pusketak, eta urdaiakin berdina. Hau, hartu, eta ikustu dut, biguna dago, hau da, gurina esaten dana. Eta oin izango da, ogi birrindutik pasatzia... Kroketatxo batzuk edo... Bai, sasi kroketako, ez da egite kroketa ditu alzeinen, baina kurruskari, asmo da kurruskari ustea, atako jazu platerba mesedez da papel zatitxoa jarriko dugu. Bale, petzatzen da zerbitzatzeko lan sakona. Ez, da, ero ja jongo gara. Honek frikitu estian jarteko, ez? Hori da. Jarriko zutontxe. Eta hemen, ogi birrindua normala nik pixat hau panko erako ero esaten dana ogi birrindu lodi erabiliko dut, baina hemen eskura daukasuena zuek, ero, esaten duguna beti, gustuko daukasuena. Hauek, sardezka pare bat atatzen maizkiazu, hau, atako dutolan, hauek ere moztu ingo ditut, eta ez da daukazu. Eta pinaziak ez dut gainetik jarri biero? Dekorazioa jarri da. Hori da, lemunean itzein genuen ez pinazien inguruan da hori. Bai, emon buelta ez patre. Pinazien inguruen da itzein genuen ez da hori. Bai. Zan pixkat erakusteko nola dan, eta, beste behinero usteot ekarri nuela baita hemen. Eta, zelan dauz. Ogi birrinduena, batzu desagertunako beste batzui... Txia botia da izkiogu, txia bota dugu pixkat, txia bota izkiogu. Eskenean igual, buelta eta buelta, askar. Edo irinakin edo, geixau mantenduko jako. Vale, listo. Plater sakon bat, atarako dugu, eta joango gara, gure, hori da, tita. Azkenean hau, zandakoa, kozinatuta da, bakarri nahi izan diguna hain, honi honako oskol kurruskari bat kanpoan, plater sakon bat hartuko dugu, hau jaso pixka bat. Hartuko dugu, ez adozu, zerbitzatuko ez da Patrizia. Bai, hauin ja, Patria zerbitzatzeko izango da. Honek politxak izaten ez da? Bai, hor bai. Kabitu gara zaizkite ongarri guztiak sartu nahi izkio dana. Bat sakon haua. Haundixaua. Hau. Bai, hori, venga. Orduan. Zulo haundixaua dauka. Oinarrean.
Jak. Gure babarrun krema. Gero. Urdaia. Ze ona. Irugiarra, hemen bestaldean. Ingo diona da, hemen. Hau bai, sakramentu lan kolekzio ederra, Bai. Eta gogoratu labean asa daukadala. Ai, egia, gure rabiolia. Bueno, rabiolia, ero. Eta gero... Ui. Eta gero piñazia, zorantik. Bai. Ez broma da, broma. Eta hemen jarriko dugu hartu. Eta hau zuek ero nahi duzuen moduan tuneatu dezakezue, Eta hemen dauzkazue gure sakramentuak, gehiago itxura, Gure sakramentuak babarrun krema osoparekin. Jak. Hau jasoko du pixkat. A ber. Aldemen batera. Bai. Eta Koiari, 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 hori izan, abesti bat gatibuna esan? Ez, alkondarie. Koiari esala, nik esan dago zen. Alkondarie... Esan koiaria? Bai, ez. Esan, Goixu bat txoixona, jo, behitxu, Bada gurina, koipiena. Bai. Hau, ogiekin, gure txan hau txof ogiekin jaten da baina, bueno. Erra, eta orain, adi, sei gurekin, seitana dator da. Hori da. Jendiak bere etxian pentsauko dau, zer hau? Txalma zaila? Bai, ez. Seitana da. Zer da seitana? Seitana da tofuan lehengusua. Hau da, proteina iturria vegetala. Hau da, itzen daue, irinakin eta glutena, irina baino glutena, egozi itzen da espezie desberdinekin eta soja saltxakin, eta geratzen da, holako, mazakote bat. Bai. Eta zabaldukot ikusteko da, azkenean elastikoa da, eta... Gorkak erinok izuen txorienen, eta seitana gaur egun lehen garai batean itzen irina hartuta landu dimarzan, glutena ateratzeko, berez glutenak initen da, hau da, beraz, ezin dute zeliakoek ezin dute hau jan, zau da, dana glutena, eta gaur egun saltzen dituzte poltsatxoak glutenana, eta horrekin erresa hau egiten da, niko erresa da lortzea. Etxean itxeko hau, aukeria badau, baina, guk erositxakoa erosi dugu, eta egin bidugu piperbeltz saltza batekin, kontakotzu zelan. Lehenengo seitana xerratan ebakiko eta bi aldietatik kozinauko. Txigortu arte eta gero gorde. Sartagin berian oligo gehiago bota eta piperbeltza eta berakatz txikitua bota. Gorritzen dienean garagardua bota eta alkola lurruntzen utzi. Gero esnegaina, eskaia eta seitana gehitxu eta 5 minutuz kozinauko dana batera. Erresa. Bai. Erresa. Bai. Oso ondo. Bueno, esan duguna, hau da, azkenean, barazki jalentzako beraien haragia o proteina iturri nagusietako bat, tofuarekin batera, seitana, eta era berean erabili alda. Azkenean, saltzan, frigituta, labean erreta, inalditzuzu betegarri ezberdina berarekin. Bai, eta badauz, errazeta pila bat, hori piperbeltz saltzakin, aragixanak. Orduan, nik pentsatutena da, holako xerratxuak eitxia, eta, aragisa izango bazan bezala. Bilogun baten ingo dugu seitana txorienen, erakutziko izu nola ikendan. Eta, zigarren mendetik, zigarren mendea inguru hortan lehengo idatzia daude seitanan ingurukoak. Eta Asian hor Txina inguruan da hor daude. Eta berez izena seitan, datorrantza Japoniarreko Shokubutsu Issei, Tanpalu. Shokubutsu Sei eta tanpalu, eta nahi du esan landare proteina. A ber, seitan ez da seitan jaten dalako, ez da? Ez da hori, ez. Da, gehien bat, gaur egun, fu deitzen zaio, Japonia, eta fu Japonian da glutena. Bet. Horrean gut, deitxuak genion, honi gluten xerra. Txinan deitzen jato, mianjin. Garei aragia. Mianjin. Eta, kontua da, gaur egun eskuragarri daukazola, belardendetan da saltzen dutela eta hori. Eta behitxu, xerratan moztuta, honek kafe flana emoten dago, ez da? Bai, gaine irekin egin duena, labean, hori da, temperatura altu egia da honean, da zuloak agertzen dianean budinetan, flanetan, hori da, irekin egin duela labean, eta temperatura baxua banin barzan. Horra agertu bazan zulotxoa, eta hemen berdina. Hori da, hemen berdina pasau da. Bai.
Patri, esan duena, lehen erabiltzen da, hau egiteko, normalean egiten da, espezie ezberdinak, soja saltzarekin, nolako nasketa bat egiten da, eta gero saldatan egosi egiten da, ordu bete zero egosi, eta gero ja behin egin daukasunean, oskailuan, gordeten da, aste bete zeroan gorde alda, eta erabili alduzue, otutzen zaizuen errezetetan, beste proteina iturri bat bezala. Ez du esaten ez obea, ez okerra, ez ezer. Beste gauza bat? Ezkenean da, aukerak eta, burua zabaltzea, hau zapaiei bebai, holan, ez? Eitxi aukera berrixak eta emotia. Aukera berriak. Hori da. Bueno, hemen txebetxo ikusten duzu da, buelta emoten dut zegoenean, egisa da txigortzen dala, Azkenean, irina eta glutena tarte, eta honek itzin dau karamelizatu, orduan bi aldietatik dauenean, sartuko zau da ingo saltza errex bat, piper beltzakin, berakatzakin, esne gaina, joango gara, osagaiak. Eta, veganoa, esne gaina kerrizu, edo edari vegetal bat olan... Hau berez da, soja esne lodia. Berez da soja esne gaina, baina nik pentsatu dut hartuko daula soja esnea, eta ingo dauena da, loditxu olako, zakitirin edo algan batekin, edo... Algak egiten die, horre, ezautuko zuen hau, esne lurrundua badauka, esne gainaren itxura, eta gorputz hori, ero loditasun hori ematen diote algakin, ordan, esan egon, naturala dala, ez dala ematen ez da itzerekin, kimikoa erabiltzen dutela, baizik eta algak erabiltzen dituzte, loditzeko, suposatzen dut horre, ez da, eta garran familikoak, ero auskalo zein erabiltzen duten, eta, kasu hondan, hori bai, barazki jalek bai janalko lukete, ura erabilita, esne lurrundua, baina veganuek esaten dana, inungo, jatorri animaliko ezer ez duten jaten, ez, hortako, hori izango zan beste hau. Orduan, piper beltza, biko hiera da. Bai, ondo, piper beltza. Ondo. Hora piper beltza. Eta, hemen jarri dauz, gero gehitxuko zau seitana, saltza eina dauenean, eta berakatza, holan, txigortzen azten danean, hau bixi egongo da, Bai. Zaporia behiko dauz, ez, Aliak gauan saltzen ditugunean, izango dugu horrelako estanda berri bat, gure hau... Da zaporia emoteko, bakarrik ero aragisa jango. Eso... Kalterik ez digungo, horrek ez. Hola, xondo? Garagardoa, ustitzeko. Garagardoa. Vale. Ardo txuri bat erabiliako nuke, holakoetan. Sagardagoa bebai. Sagardagoa, baina, garagardoa ondo. Bitxu aparro dana, Zan ataratzen dan. Aromia be, ataratzen da zazkenean, zu bizixan daukogu. Baina eskatu dugu raspian, seitana zerbait itxatxi bada, eskatu dugu. Guk, errezeta hoiten nahi gane moduan, zue pentsatu, Patri iten ari dan berdina, ez dakit, txerri solomo batekin, xerra entrekot batekin, entrekota piper beltzero saltzan, ero roquefort saltzan, nik antzera egiten dut, azken egiten dut, entrekota gorritu sartaian, eta gero hor ardo txuria pixka bota, entrekotako ritxatxita geratu den guzti hori sustantzia altzatzeko, eta ero esne gaina gazta urdina bota, eta listo. Antzera goaz, azkenian hemen, baina esan dakoa. Espeziakin eta... Eskaia, eta ontxe. Hori, saltzatxo bat egongo da, marroiska azkenian, emoten dau, aragi saltza badala, holan kakotxa hartien. Edo aragi zerrek zerbitzen dana. Patri, hor saltzen dituzunean, zuk espadio zuin hori izaten zerra. Igual texturian edo, baina itxuran... Testuran bai. Itxuran ez dago emongo ikusiko zuen. Eta Patri abesten entzun duzu eta bakizue egite maratoia hemen daukagu eta aurten hori minbizioen aurka aukera berriak izango da gaia eta ari da jendea dagoeneko ari da hor kontu korrontetan eta jartzen dizuikidu, hainbat telebistako saioetan jartzen ari gara kontu korrontea eta hor beraien diruak eta ematen da beti esaten duguna 2 euro, 10 euro, gehi alduena bakoitza berea eta dena, azkenien ikerkuntzarako erabiliko da, minbiziaren kontrako ikerkuntzarako, beraz, ongitorria izango da, zebadakizue, gaur egun tamales inguruan dano daukagu, ero, lagunen bat, o familikoen bat, ero, minbizi kasuren bat, eta gero eta gehiago entzuten dan, goza bada, eta... Tamales beti hurbil, eta horregatxik beti esaten duguna, ikerkuntzurako berdin da 5 euro, 20 euro, edo 100 ordaintzen bozue, beraz, ongi etorrixak, hemen pantailen usten dutzugun zenbakira. Gure aragisa, listo, atarako estazo aragisa. Aragia. Sasi aragia... Hortan, bai. Hemen, bertan. Bai.
Behitu hortan atarako, holan, bi xerratxo, Vale. edo hiru, holan, jak. Lantalde ditzi pixkat, Patri? Ze bakizu... Bai, burrukan egongo die. Burrukan ez, baina probatzea nahi zuten, eta izu. Tofua da seitana eta holan ekatze itxugun bakoitzien. Bueno, Polleratxo bat. Saltzeta A ver, Patri, hemen bai, broma eta nerdi broma ere ez da izen, baina gero, emaitza, berai, asko ez da, ostra, enuen espero lakorek eta ona dao. Ba, ez que, claro, esatik ez da ona da. Sorpresia izaten da. Atarako ez tezu mesedez beste plater txiki bat olan guretako? Hau utziko argazkirako, ez? Politxa geratu data. Hemen bertan. Hemen, oito igual. Venga, vale. Txak. Bitxu hau, zuretako bat eta niretako beste bat. Tipi. Ui, gana egia sartu dio. Eta hau da gure seitana, piper beltza, saltzakin. Eta bihar? Bihar usteguna, bihar, induzu birala prestatu oso? Eske behitxu, honetarako naukan subixakin da, pentsatzen zala astelen megano eta azkenean zan asteazkena, ez da gitze. Orduan, bixarko ez dakit biralen bat jarri dut. Egiz, bai, jarri dut, arrautzak, bai. Arrautzak ez dut esango zera. Arrautzak? Bai, arrautzak. Arrautza beti izango dira biralak, ikustu. Bueno. Seitana be. A ber, enuke jakingo, nik azpenean saltzan zapori hartzen dut hemen gehien bat, Enuke jakingo esaten seitanak ze zapore, horan. Hori, testurian gauzia da. Ona, beste aukerak. Hori da. Asteazkena politxa, baina osteguna, politxaua, eta biralen urtien hemen gu. Eta zuek esperot bai. Agur. Ondule.